Bai, nik uste oso gustora gaude ez. Partidua oso ondo eraman genuen hasieratik bukara arte, eta gainera Athleticek kontra izateak beste puntu bat emateio garaipen honi, eta nik uste gustora egoteko moko garaipena dela ez. Bai, horixe ez, azkenean importantiena irabaztia zen ez, joku Atletikan eta ere hori ikitxinetarikoa zen, baina joku Atletikan ere gustora ibili ginen ez, leheron zatixen nahiko ondo ibili ginen, bigar zatixen hobetuo, eta azkenean asko disfruta ginen eta 3 puntak etxien gauzien. Nik uste baiet, merito handiko garaipena da, nik uste taldia oso partidu kompletu aintzula hasieratik bukara arte, bai lehenengo zatian pixat pareko tasun gehiago ontzan, baina bigarrena nik uste guria izan zala goiti bera eta taldia partidu oso hona intzun, eta nik uste garaipen justua dela ez. Bai ez, ikusira ez, realan nik uste kanteriekin kanteratik ata behar dela jendia ez, azkenean fitxatzeko diru asko ere ez daka, eta ordo zifra hori ez, 10 kanterano hasierako 11akuan, eta ia hola izan segitzen doan bai ez. Bai, egia esan etxian oso ondo gaude ez, nik uste puntu asko bateatzen nahi gehala, beti esaten da garrantzitsua dela etxen ondo gotia, eta nik uste hori lortzen nahi gehala, eta guain badakigu etxetik kanpo hobetu beharra dakaula, eta larun bat honetan Sevillan 3 puntuak ekartzeko gai gehan ez. Bai ez, nik uste etxian nahiko fuerte gozela ez, nahiko garaipen lortu reula, eta hori oain etxien gozena lortzen kanpuan saia berga ez, azkenean kanpuan nahiko flojo hasi geha ez, eta ia bentsat bengo azte buruan irabazten. Bai, egila da etxetik kanpo ez gaude oso ondo eta aldatu inber da dinamika hori, nik uste lehenko eguneko partiduak morala handia emateigu ez, batez ere nola lortu genuen garaipen hori, nik uste partidu oso honen genula eta linea hortan jarraitzen dugu baita ere etxetik kanpo ez. Bai ez, kanpuan kostatzen, gehixo kostatzen zaku ez, partiduak aurre ateatzia, baina azkenengo Levante kontra nik uste nahiko ondo ibili ginela, nahiz da partidua galdu, eta azte buru honetan Athletic kontra bezala ibiltzen gen eta 3 puntuak ekartzen duna. Hombre, gustora ez, azkenean nik uste ekipo zuei partido politxak erten ziola ez, eta azkenean nik defensivamente ere Markeli hor laguntzeko hobetu honitzen ez, da gero zuruk ere nahiko libertade gehiago izango izan eta ondo aprobetxau zuen bai ez, da azkenean landoke gustora ez, garaipenakin. Bai, pertsonalki gustora nahoz, jokatzen nahi naiz, gainera entrenadorian konfiantza dakat, eta nik uste horrela jarraitu behar dela, bai entrenamentutan ez da relajatu behar, postua irabazi behar da beti, eta gero partidutan konfiantza horrekin gero eta gustorago aurkitzen naiz, baita ere nik uste taldia defentsiboki hobetzen nahi gehala, lehenkoan porteria utzian mantendu genuen, nik uste oso garrantzitsua dela, goian dakagun jendeakin atzian ondo duten normalian partiduotan irabazteko aukera gehiago izango ditugu ez. Bai ez, gustora ez, azkenean ikusi izan ez, jendiare oso gustora zagoela ez, danokin ginen partiduakin eta azkenean afizioa ingustora ikustia geu ere posikan gehatzen ez.